alegina egin dugu eta bueno, bakigu Mikeleri holako igoera esplosiboak eta etxean egonda ba asko gustateako zela. Baina bueno, bukaeran ezin izan da, baina bueno, behintzat aurrera pausotxo bat egin dugu bai, zailkapen nagusian eta bueno, hori behin importantea da eta ondino aukerak badukugu ze aurrerantz egiten jarraitzeko. Bai, hori hartza da gurena aitz eta gero azkeneko eguna izango da den argituko duena eta hor badago. Indarrak izan ezkeo badago terrenoa. Bai, azken egunean denari buelta emateko modune ongo gara, seguru, egin gendun ja Jon Izagirrekin irabazi gendun urte hartan berdina gertatu zen eta bueno, ba, urton saiatuko gara buelta ematen.